Ikusten duzuen irudi hau diska baten azala da. Margolari barroko batek egin zuen eta izaldi bat erakusten du. Garai batean bogan egon zen etxeetan horrelako kuadroak izatea. Eta irudiak oso basatia ematen duen arren, diska honen atzean animaliak asko maite dituen pertsona bat dago eta musika talde bat. Oraintxe ezagutuko. Kaixo launak, eguerdion, eta ode Esteban, ongi etorri, zer moduz, Baska taldeko gitarrista jauna. Hoixe, bea. Noiztikan talde hau, berriak, ez da? Berria, urtebeteko kontua, oantxe urtebete hasi ginen, eta... Onda, eta animalien arira, ibiltzen zeate animalik zerikusi asko zekak zuen taldean, ez da? Bai, kasu honetan, bai, diskontan ari bezala erabili deu, kantua kontatzeko, eta hola xe. Bikain. Oantxe garatuko dugu behaien diskan da kantutan da ateako dian gauza guztiak, eta aldi berian ingo dugu atxikoria patata eta kuia, hola, salteatuta, eta gero alberginia bat erreboxauta, eta saltza beresi batean. Adi lagunak. Bueno, lagunak, eta odei, desente osaga izekau gainean, da baino errezeta ikusiko. Pinta honeko badena. Oide, betu zaka, atxikoria hola barazkia erbadek eta porpietate arra askana, geho hementzekau kuia eta patata. Ingo jauna kuia garbitu, laukitxotanin, patatakin berdina, egosten jarriko jaguretan, eta ja egosteko puntua 5 minutu gatzen zaizkionian, atxikoria garbitu eta pusketetan lehai botako jau, eta gero ingo jaunaek, oidana iragatzi, ura kendu, ondo zukatu, eta baratzuri batzuk salteatuko izkiu, eta bertan salteatu ingo izki jau. Bale? Hoi izango plateran oinarri ja. Baina esan diaten bezala ingo izki jau beste pare ba gauza. Albergini hau moztuko jau, eta ondutzen utziko jau pixkat esnetan, xamurtzen pixkat. Osea, potxak indaiteke ba gero prejitzeko eta xamur golditzeko, ba hoxe ingo jau. Gero ingo deuna da hemen tempura berezi bat. Tempura huiteko erabiliko jau. Arto irina, piperra hautza, baratzuri hautza, jengibre hautza eta arrautza. Danan astu goiau, masatxo bat ingo jau, eta albergina. Bertatik pasatuko izki jau, prijitu, eta saltza hortan sartuko jau. Saltza hori ingo jau, hementzeko automatia prestatuta, soja saltza eta estilla. Nastuko izki jau, ingo jau hola tomate saltza bat, hola, soja tokiakin eta gozo puntuakin. Eta gero bukaeran ja, botako izkio sesamo beltza gainetik. Eta hortzekau arrautza bat. Arrautza horrekin ingo jaunak, horrengo bateako ziou, baratzuri ale batzuk prejituko eski jau, eta ingo jaunak, baratzuri ale horiekin emulsiotxo bat, berezil pixkatekin ebai, eta horren ingo jau, aldi oli antzeko bat, hau da nahi laguntzeko. Baseko lana. Baseko lana, bikain. Bueno, patatakin hasiko izan ikuiakin, hori hola egosten jarriko ju. Hemen daga, zuri gailua, hemen txe patatak, eta ingo xio, bai horiek eta bai kuia esan diaten bezala laukitan. Ados? Bueno, talde berria, beti bilia izi talde, eta nire herrian beti musikerua izan naiz, Bai, ja, 20 urte. 20 urte. Hasi nituan etika. Nola pasateken denboa, Ba, ikastolan, hasi gintuan musikakin, eta jarraitzen dugu. Ire lehen da biziko urratan, noiz izan nuan? Ba, ikastolako, debatxe iruan edo, urte bukaeran iten da kurso bukarako afari eta festa hortan, antxe estrenatu ginen, eta guain digan instrumentuak ere ez genitu, ninguruko eskatu, eta ala ibile gintuan. Eta hor ja musika taldea atea zenuten, no? Hoi da, hor hasi ginean ja erantzun taldeakin, eta gustatu, eta hoxe. Erantzun taldea ze, xantik egin da, morro egin da, Makinez morei egin da, bai, oitzapena bazeska, bai. Eta bueno, ibiko gaituk azkenengo proiektuak. Nola hasi izate azkenengo proiektuetan? Nola izan dek? Ura pixka pasako itemen. Bai. Eta hori boteitzaken abek hemen sakarron zira, bale? Ba, Bazka proiektua pixka da, Bazkan aurretikan estrikaia izeneko proiektu baten talde baten ibili izan geha. Eta talde horik, bukatu, bere ibilbidea gutxora eraia bukatutzat, edo geldialdi bat hartu genuen atxenaldi bat iteko. Eta horren ostian, diska berri bat prestatzen hasi gintuan.
eta diskarren prestaketa hortan, bateri jole berria bilatu genin, eta bateri jole berriakin, erabaki genin momentu batean izen aldatu, eta proiektua zerotik hastian. Eta alaxe. Zeintu zaudete proiektu hontan? Gaude, estrikaian ibiltze ginean Ferrapoa, Txomin, Erik eta ni, eta guain berria sartu dana Galder Izagirre, baterian. Eta holaxe, ohore bat guretzako, Galderrekin daitzia, eta baita estrikaian ibiltze zianak ere, laguna ondila ditugu, eta ohore ondila behiekin otian. Bikain. Bueno, eta bertan, ze musika topatuko jau? Roka, esango nuke, baina rock zaratatxua, beste estilo batzun eragin desentekin, eta baina batez ere nahiko zaratatxua esango nuke dela. Melodikoa ere bai, aldi berian, musika oinarria bada oso zaratatxua esan demezela, baina hautsak oso melodikoa da, orduan musika kontraste hori dago, eta ni uste laguntzen dula entzuten edo nola baita esan. Bikain, seguru baietz. Bueno, nik gaina entzun diet eta asko gustatzetik, onna. Eta bueno, diska berrian, zenbat abesti topatuko izki hau? Behatzi abesti, osatzu du diska, eta 2022ko urtarrilan hasi ginen grabatzen. Urte hurren nahi izate guantxe horren. Hoi da, guantxe urte horrenian. Behatzi kantu horietan, denak animalekin zer ikusi daukiko edo... Bai, a ber, kantuak beak edo hitzak animalei buruz izan baino gehiago, zerbait kontatzeko animaliak erabiltze eskila baitzaki bezala, eta animalien histori bat sortzei hau, baina azpitik beste histori batzuk kontatzeko gure egunerokoan eragite ziutekenak edo presente dizkiaunak. Azkenian da, guretzako dek modu bat, letrak sortzeakoan eta gauzak sortzeko momentuan jarri irizpide bat edo jarri erronka bat, eta venga, guen kontan ingoituten animalien inguruan, dorren erronka horrek pixkaitek divertigarria egoa sortze prozesu hori. Ze animali sortze dituzue, ze animali topatu guzti? Daude beletxuriak, oreinak, baliak, Fuentxo, ez da zikurzio. Laneara garriak. Baina, bueno, oie, hortanetik. Kantu guztitan, animalin bat agertzen dek. Balia zer de gorillokoa, osautzekua, oketai arra, nungoa balia. Zarauzkoa, beti nik izango gara. Erdila getai erra izan arren, zautzen aldi merdit. Ondo zio. No, erdila getai arra. Zeta eskakura zeko getai arra azkakik, Nik aita zekat getai arra. Eta familia erdila antzekat getai arra. Vale. Ordu norze, hostia, segun balia nahi, oaia, cuidado, ez da? Segun zene galdetze ziaken, bata bestia izatek. Ondo zio. Bueno, ondo aiaiz, vale, hor patata txikitu itukenak, bota ea egostean eba egorrea, bai? Ondo, fini biliaiz. Zukalden asko biltzalaiz. Egunero jan edikenak, egunero inbatik ez da. Beti itxen prestatzek, danentzako, ze? Bueno, bai, tokatzean nian danentzako, tokatzean niretzako, eta suerte pixka honen bestiak niretzat. Hori irin behar dit, txandaka, ondo. Buru hori osoat zurituko jau, zatik, irabiliko eski jau, iruale, hause salteatzeko gero, eta beste sobratzez eskiken 8 10 tokatuko ditukenak, ingo xio konfitatu gero aliolila prestatzeko, vale? Bueno, eta ze muskun dago da, kontzertu aldetikan, eta eman aldiak, goltzetan hilo altzateo, nola izan egizto dira? Gugazkenian, bueno, diska aurkeztu genuen ustaila hasieran, eta, bueno, prinsipioz, Galder taldea sartu zen diska grabatzeko, baina gero grabaketan da ondo pasa genuen, eta animatu zen, aurkezpen bira hontan parte hartzea, orduan... Osa, ziera batian laguntzea bezala sartu guan, eta bateria jartzea, no? Gu proposatu geni joanian, behak zantzun, ni lagunduko zigula diska grabatzen. Baina idea batekin gelditzeko, bai, Principioz hori, behak hasieran garbi izan zin, Grabatu bakarri. Orduan beha engantzatu guan geho. Hori, eta gero, ja, diska pres genukanean, eta hasi gintuanean pentsatzen, aurkezpen bira nolain. Beha komentatu zen, ilusio egingo ziola parte hartzea, orduan, guri nola ez, guri guandik eta gehiago. Bueno, a ber, guain, 8 aurkezpen bira hori bukatu genian, 8 kontzertukin, eta prinsipioz behak guen ja ustendik. Eta, guk, bueno, norbait bilatu eta bide berri bat ekin gozio. Hori asko gertatzek, musika inguruan da batzutan, no? Asko bere bilbidea, asko talde bat, musikeruak talde batekin izan die bizita baten baino gehiago berdie, ez da? Eta gero aparte gaina, 20-21 urte azkakenian igual erresa, 5-6 lagun lehentasun horrekin topatzea, gaur egun adinontan ja, familiak etxen, eta, bueno, beste kompromesu asko, eta ez da erresa, orduan, bueno, eskertuta godegu, urte hontan indigun laguntzaz eta ikasi deuna, eta, bueno, indeun ibilbidea behakin indiauna, gu beti izan gaitu bere fansak, orduan. Dudi gabe. Bere taldia eta jarraitu izan dizkia, orduan, bueno, guretzako gore bat, lujotxo bat izan deko. Dudi gabe. Bueno, hor, txirrik itxarraka, bagiztak. Bai. Errepikatu jak zenbat izan dizkia prestatzeko? Bai, hor zurituko izkiau, eta erabiko izkiau hiru txiki jenak eta hemen salteatzeko gero, eta bestiak ingo izkiau konfitatu, eta erabiko izkiau beste alde batetik. Oso ondo.
eta gero beste taldekidiak esan ditukenak, beste lau bat aipatu dituk, Oieke bai beste proiektu batzukin zebiltzaztik esku artian, beste taldetan daola, edo... Bai, taldeko tenok parte hartzen dugu beste taldetan, eta Txomin dabil, Orbel eta Benil taldetkin dabil, gaur egun. Eta Erik dabil bakarkako ibilbidea iten, akustikoan dabil abere izenakin. Fer Apoa abeslaria dabil onkixin taldian dabil, horre bai abesten, eta ni neu oki farfala taldian. Orduan bai. Eta hori adibidez, kudeatzeko adibidez, holtza gaineta jo bertsionean kontzertu badaka zuenian danak horre elkarrekin eoteko, eta askotan ezingo zuen danak egon, ez da? Agenda kontuak ez dituk erresak. Ez dituk kontuak, ez da? Gure zean, aparte gaina bat biziek Iruñan, bestia Irunen, bestia Baionan, eta ni zarautzen orduan. Nunden zeiatze zuen adibidez? Irunen, gaur egun, disko hau Irunen prestatu jau. Han bertan badakalako lokal bat, eta antxesan gure erdigunean nola baita esateko guadek. Orduan, diska hauan indi hau. Momentuan arabera jute gaitu moldatzen, antolatzen, aldi jaunakin eta zezpan balia bidekin. Bikain. Bueno, eta, ja izatea besti berrikin daola, bakizue, beti galdetziat, baina beti esatiat, bai, ume bakak, eta jain beste bat ekarrikoek, baina etxekia, seguru abestitxon bat oso zeizatea. Bai, gaitu. Gaina, diska esan bezala behatzi kanta gozatzeie, eta ordu erdi justu irauten dik diskak, eta hori zuzeneako nahiko gutxi dek, zuzeneko oso, nahiko motxa intenso egia dek oso intenso gelditzen dekela. Diska grabatu genienean, gelditu ituan diskatik kanpoa grabatu gabe abestin bat. Oieko ja... Berreskuratu. Berreskuratu iski hau eta sartu iski hau errepertoioan. Eta berrin bat ere sortu di hau, zuzeneko emanaldi hau pixkat luzatzeko eta pixkat musika gexio eskintzeko. Eta zirako emanalditan, ze ordu erdi hori bukatuta ja, eta bertsion bota berri zaten zenuten, edo bat errepikatu, ozeite zenuten. Sartu jau bertsio sartu geni lehenengo kontzertutan, gero ja gelditu zana, jira bukara arte, kuraian berzio bat, eta taldeko bi nola kuraian aritu zian, zan daiteke... errezago, no? Permisua da genitzeka. Onda. Eta gero, beste bi kantoiek sartu, eta bain gaur egun 55 ordu beteko kontzertu eman dio. Ona. Aldakazu guain urte ontako, guentxe urtarrilan ez geldikan. Guain geldikan, gazte sartutik aurre aztetu moitzen historia. Eta gaina berantolaketa zekau, galderre gutxi hostian, gu bateri jole berria bilatu, eta gero proiektu hau nahi dugu gozatzeko izatea, orduan gure asmoarez dek espektatiba askoin, eta beti, bueno, bingo autor, bestik lasai, pausu bakoitza disfrutatu, gozatu. Ematen, gainea, no? Eta lasai, ja mila gauza eskau egunerokoan ebai, eta erotu gabe. Ona. Bai, porque izateken bezala, bakoitza betaldea, bakoitza bere ogibidea, gero, enten zaiateko, zenbat, aztien zenbat biharren zaiatzezue, oia betian, nola itezue? Guk, momentuan arabera, diska prestatzen egintuan nien pixka gehiago, aztian pare bat aldiz edo albagenian, edo grabatzketako hastian, igual 3 aldiz, ez dakit. Ez zeka gauzea fijo bat. Fijo ja, maseka, guain kontzertu grupo WhatsAppeko eta venga hor jarri. Eta alde zuen neurrian aurrea. Bueno, magiztak, txerrik itxarraka, patata kalabaza egosten jarri ju, txikoria garbia zekau, eta batzu ere bai. Bueno, eta esan bezala, erreportai bat ikustea goaz, eta goaz noa, Barrundia baserrira, atxikoria ikustea. Baitu zeharra. Kaixo Arginano, Maria Jose naiz, Eibarko baserri batekoa, Barrundi baserria, Arrate Balian, eta gaur nik ekoizten ditudan atxikoriak erakutsiko dizuda. Guk egiten duen nekazaritza betikoa, hemen beti ezautu dana. Ez da ekologikoa, baina da aldanik eta botikak itxien bota, eta zimorrakin gozatu lurra, belarrak atxurrakin kendu albada, betikoa, gurasoetatik ikasitakoa. Hau familia gandi dator, porque nire aitona monak, nire aitona zan hemen basarrikua, eta gero nire aita hona eskondu zan, eta beti joan gara hortura, beti joan gara plazara saltzera, da beti eukidugu hortua. Atxikoria eta eskarola eta dira familia berdinekoak, berdura mikatza da, eta ona da, giltzurrunan arrixak botatzeko, odola garbitzeko, eta salerako ere onura dakaz, agnea eta esteman kontrako. Eta diuretikoa bada, bai txixea itxeko. Txikoria landatzen da uda partian, abuztuan, setiembrian, eta gero biltzen dozu, pare bat hilabetera,
eta izotzak eta azten dianian ja ondatzen azten da, eta bukatu itzen da, klaro. Txandatzen badozuz, landaketak, tempora gehiagoan. Da udazkeneko landara bat, udazkeneko eta negukua. Adibidez nik ipinido berandoago, porque bero asko itxeban, da beruakin ez dau irabazten biadan moduan, asko urestatu biada, eta berandutxo ipinine banik. Atxikoria Eibarren jentiak eskatzen dau. Eta orain, klaro, internet bidez, hasi da gaztia be eskatzen. Batzuk ensaladarako, eruaten dabe asko, beste batzuk egosita jateko, beste berdure bezala. Ostuekin, infusioakin leikez. Guk atxikoria jaten dugu etxian, baina ni berau bakarrikan ez, nik porruekin nazi, zanahorizia, patata, kalabaza pixkat gozatu itzen dau, eta gelditzen da oso sabore ona. Saltzen da, ondo saltzen da. Ni saltzen ditut gauzak, Eibarren, Eibarko azokan, oin gainera barri zain digute, eta oso politzea da, eta albadot egunero. Plazara etortzen den bezeroa oso fidela da. Eibarren adibidez da plazarako oitxura undisa. Gaztiak ez dira etortzen egin beste, porque, klaro, ezin dira etorri lanera joaten diralako. Larun batetan etorri leikez, baina larun batetan beste gauza batzuk itzen ditue. Orain atxikoria bilduta dakauz, eta etxera joango gara, uretan garbitzera dotore gelditu daitien. Zindu batzuk emon, garbitzeko, salmentarako, politxa gelditu daitien. Bueno, Arginano, hemen gelditzen naiz, nire atxikoria ederrakin, eta nire saskiakin, nire barazkiak, gure hortuan ekoiztutakoak, eta zeu nahi dozun arten etortzen bazara, Eibarko plazara, han ikusiko gara. Agur! Ona, Mari Jose, hoi da baraz atxuguna, Eleantia, eta atxikoria gila zan, bakio eta, ezagunago egitean, da jendeak gilo jateun, zeatik oso sasungarria da, eta beharrezkoa. Oso ondo, baraz atxugun horiek, gudanok elikatu alizateko, ez da? Zingo genuen, baserritar gabe. Hola jarraitu, bueno, gugurian jarraituko dugu. Hemen txe, patata eta kuiatxua ja bere xamurtasun hartzen nahi da, ez urtutzeko, porque gehi egiten badugu, purio ingo zaigu, ingo deuna atxikoria bota bertara, azkenengo egosila eman, eta hau bai, hau pare bat minutuan egosita eukiko dugu. Gero, irtea gatzi, eta ingo deuna da, gero, salteatu, batzu jakin. Bale, guain, temperatura pixkat joko jot, beti gauza berri botatzitu gunean jetxitea temperatura. Bale, irekin ehar bat eman, iragatzi eta martxan. Inbiar deuna da, alberdinia jarri esnetan. Ire kontuago dai, bale? Ingo gena tira finetan moztu, esnetan jarriko ju, eta aurrea. Esak, igual hemen jarriko ju horrelaxe, hemen ontzitxo hontan, bale? Hemen txe, eta aurrea. Gio, nola esan dek beste taldia? Oki di farfala. Oki di farfala. Izena italianos dek. Italianos, zer nahi dik esan horrek? Tximeleten begiak, esan nahi. Tximeleten begiak. Okidek tximeleta? Bai, oki tximeleta, farfala, pasta mota bate bat, ziok farfala. Vale, okila o begila bezala kelako. Vale. Ziok zea bat, tximeleta bat, emperador, izena ikena, horrek egotan bazekak puntu antzeko bat, puntu horre ditzeok tximeletan begia. Vale, vale. Eta hortik, eta notan jarri ziren izen italiar hori? Bai, egia esan, taldia sortu genian, Europa aldean bidai batiteko, eta taldia sortu eta izena erabakitzen egintuan garaien, abeslari italiar bat etxian zeitzabilen, jiran zeolako, eta guk antolatzen geniolako, eta kontzeptua tximeletaren begiak, kontzeptua gustatzen zaigu, baina euskeraz nola sonatzen zian igual ezen beste, eta beak italianak lagunan italiar honek esan zitzun. Italianos oki farfala dek. Eta italianos gainatanak ondo sonatzea gauza, di farfala, no? Da, gugi, etzeko la idea italianos. Eta ondo sonatzea. Eta zira ondo sonatzea izun, da hoxe, hola segarrien inizena. Baina gero damutu baituk, ze guain Europa aldea jute gaituken bako ditzen, usteia italiano gaitukela, jendia italiano zitzen. Bambino, eta euskaldun handak, Eta hola, jendia pentsatzea italiara gaitukela, eta pixka nasmena sortzeko. Ados. Bueno, eta talde hortan, ze musika topatuko jau bertan?
Ua rockerua deke bai, baina pixka lasaiagoa. Zagon nuke grunge eta beste Nirvana eta 80. hamarkadako ikutu batzuk iztizkiau, puntu psikodelikoak ere bai, eta saiatzea du kantuei, puntu epiko bat ematen, edo, saiatu, gero zer lortzen diaun, hori entzuliak izan bai. Seguru baiet. Bueno, oide, gor jarritzen batzuk, beste batzuk ingoixik gorde, eta danak ez dizkia horre gozatuko. Baina ingoixik honek izkina hauek, eta hauek, geho, hemen lagatzizkiat untxilantzako gauzak, eta untxintzako lagako joa. Hor jarritza gainen, da gero noiz benka moituko, goikoa bera eta beikoa gora. Jarritzako gainen. Bertan, eta fungo esurgatzen beha. Eta botako jokenek gatza tanto bate bai danetik anola pixat, terret? Dane botako jo gatza, eta piperrare bai, helduzak hemen. Ire kontu hau. Oitek. Vale, hemen, esan diu konfitatu, eta hasi zaigu hau dantzan azkarregi. Bueno, eta leheno kontatu, nola lehendabiziko kontzertu ikastola nola intzen duten 14 urtekin, hor celebrekei babazio, nola lortu zenuten diruak instrumentu lortzeko eta, Bai, kontu da, erabaki genean, lagun batu ja taldia martxan jarri ziren, eta nik proposatu zitzaten taldian sartzeko. Nik nahi nian taldian sartu, baina ez nitxakan ez instrumentuik, enitxaken gitarra jotzen, bakarrik musika zaldian nituan. Vale. Eta esan txaten behien aldetik ere... Eta saltxerua. Horteko gogua. Eta orduan, elkartu gentuan, geroa taldekoa izan gintuanok, eta boleto batzuk batean iskin, diruik ez genitxakan, eta instrumentu alberoten iskin. Eta boletuan zer zuan, opari, o zer zitxo? Boletuan aguatzen zegoan sosketa, baina etzegi sosketa ite iritsi gintuan ere. Salduan iskin inguruko artean, da gero igual sosketa ez genien, etzegiat. Hore jena aguatzen. Eta ikastola eskatu genitxon gela bat, ensaiatzeko utziko zuten, eta ampliak ez genitxaskan, orduan ikastoletan da dut, lehen kaseta jartzeko katxarroie mikro batekin, horrekin ensaiatzen. Horrekin, da gorrian, da, onda. Bueno, hemen jarriko jauna, beza, goiek ondutzen zizkau, pasako izkiau tempuratik pregitzeko. Horun tempurakin jarriko aiz martxan, bale? Osagaia pixauta zeudek, hartu irina, ura eta arrautza. Hori bai, geho, hemen zizkaun... Pixauta esatik zen edik izan, falla egiten bai, nire falli bakela, no? Neria, porque ja pixau dizkian nik, gaulertze, orduan bota jo, arrautza, ura eta dana, baina bai, piperrautza, baratzuri hautza, eta hau, etzegat pixauta. Hori, bakoitzatik goianak bat bota jo, bale? Hemen emoian nigoiara txiki bat. Hemen naztu gaitez da? Bai, bertan naztu dana, bai. Eta igual mingaina bat oberbaek edo bariatxo bat, hemen txezekat. Vale, hobeto naztutzeko. Bueno, eta geho taleko, bazikia beti artista izan aizela, diseinatzailea, argazkilaria, historik, Nera mona izatezin bizela, gauza asko, eta tan erdizka. Este gala, bodei. Txukuna aiz, beti izan aiz, manitazata. Hor, kontu izan dek, taldian beharren arabera, jonaukela gauza ikasten. Taldia segintuanean... eta argazkia bergenianean, eta nola ez genitxakan ninguna argazkilarik, edo argazkilari bat patzeko diruik, gu ikasi argazkia egiten, Gero kartelak bergenizkian, eta kartelak egitekoren norbeti eskatu horrez, gu jarriko baitu egiten, nola ikasingo jau. Eta hola junak, pixkanaka, bai kartelak, bai kamisetak, bai taldian inguruan sortzen dian beste arte disiplina, edo beste zea batzuk, denak zehatzen. Denak egiten. Eta gero latzaek, honekin, gero etorri zeizik, arrakastak, hautzen lehiaketak irabazituki. Aurkeztu izan hau, lehiaketa batzuta, eta baten bat irabaztiare tokatu zaiak. Zerren egituan lehiaketak, iguan? Martxoan sortziko ustez pare bat aldiz irabaz izan diatela, eta gero gainontzian argazkilari lehiaketa pare bat ere irabaz izan. Eta argazkilari lehiaketak nunda, nolako, zer argazkilari lehiaketa? Lehenengoa izan nuan, hemen Donostiko, Gipuzkoako argazkilari elkartiak antolatzen zian txapelketa bat. Eta hor, bania hasi berritan orduan guendikan, eta izpilu bat egin daula reflejoekin dekan argazkitxo bat aurkeztu nian, eta sortez bigarren saria. Eta sari horrekin dirua eman ziaten, diru horrekin erosin nian kamera digital bat, eta zintuan pixkat serioago, edo, serioago ez, jarraiago. Horta dikatzen. Makina hobiakin. Makina hobiakin, bai, horrekoa pixka justuago. Eta zarautzen irabazituan pare bat lehiaketa, ze izan dituan? Kartel lehiaketak edo zozola izan nuen? Kartelanak, eta gero argazkian abe, uste argazkian epaten bat zeatu niela. Eta nun izan dituen, nun nola presentatu izan, nun izan ditu lehiaketa hori, nola dituk historia horiek? Argazkian etzekian nola iritsi nituen, porque ni ordu momendikan argazkian munduan nian gehiago izautzen, periguan irakurriko nian lehiaketa zitxola, eta hola aurkeztu nituen, eta go bestia zarauztukoa, etzekituan azken portuko argazki lehiaketan bat, olakon bat, eta hor antolatzaileak lagunak, parte hartzailea berdizki eta meritu handik ezekak zer. Meritu ezakendu, tongoik ezuan egon, Hori antolatzaileak galdetu berko zaileak. Hau nire guztua gota gaitu orduan pixka. Bai, hori ere guztua. Ni usteak goiaraka bat bakoitzetik,
Igual hoi pixka gutxo, porque jengerria bakit potentekela, baina igual piperrana pare bat harrapatuko isik, Ni salian hau jengerrian, Ba, bota jo, pare bat. Venga, ire kontu. Ingo jatena nik hau iragazi, ja sukatzen utzikoit, ba, geho, ja, batzu pikatuta bertatik aniteko, betu, batzu jau ere, betu, ja, konfitatuta zeskau. Gero, alioli ja martxan jartzeko, eta ba, giztak txirrik itxarraka. Bueno, eta guztokoak sukaldia, ez da? Asko biltzea laiz. Bai, bueno, egunero jana dikenak, egunero sukaldatu behar. Bai, ez da, eta sano eta merketa ondo, orduan bai sukaldatu inbiar dela. Salian hau, eta gero gaina, bueno, hemen makinaldi zateitu zuen ametxolako ekologikoak. Ametxola, etxalde ekologikoa, lekua. Eta haien otarra jasotze jabastero. Orduan, etxian beti zezkau barazki ekologikoak eta garaikoak, eta horrekin sukaldeian. Nire ala ibiltzen hau, eta gaina horre baek zatikan. Ozuan merkatua jute eta nahi gabe beti berdina erostek, Bai, joan horiak, eta ez nika txikoria bat, ez nina egin esartu, da otarrian ekartzean trukian, ez dena berabiltzen hasi nau, eta nik gero esate zuten agendia idek, zeharraeken, zenbat irauteiken barazkiak mostu berri ekartzeien ian. Zezatek, batzutan erosten merkatuan, etxea mate, eta biragarren egunean letxua bera, otzek izen bera. Eta hauek hartzeien, eta bosgarren egunean da letxua ta. Eta zaporia, eta zaporia, koloria, usaina, asan nahi batzuk esatek, jateituk, eta ezin dek. Dek, osea, oliasko eskazoi, o baserrik oliasko bat jatia, o zozola, osea, dek, beste animalia, beste barazki bat izango bazan bezala askotan, Dakain zaporia, egileak. Eta gukite jaunaek, gego hien tartian beti torte barazkin bat ez eiken beste gustatzen. Hori etxeko besti jarri. Puri eitea, okez? Puriak asko laguntzen. Gero hastian bukaeran, gehatzeituk danak, pure bat pare bat patatakin, da venga. Gainea, odei, barazki sale, bueno, amorratu baino, vegetari ja nuaiz, ez da? Bai, horiek. Ondo. Eta, ze egiten dek, ze dietan mota egiten dek, bakarrikan zaindu, txukun jan, eta bestela... Bai, ez diat ezer berezilik ere egiten, azkenian, barazkia legumbriak eta zereala jan, eta horrekin... Jo, arrautzak ez nia taulako gauzak, horreitan emateiok, animaliek alde bat eustitu. Horiek. Ondo. Bueno, hemen txe, bagizta txerrek itxarraka martxan, Tortilla saliare izango baiz, ez da? Bai, oso gustu behia. Ze gauza honak tortilla patata, Bueno, ikusiko zuen, jungo beha, Sarra Berria tabernara, eta erabazi dute Bizkaiko tortillarik onena. Ugazen Leioara. Kaixo Joseba, Ainara naiz, Leioatik, eta orain, egingo dizuet, Bizkaiko tortilla txapelduna, nire tabernan, Izarra Berrian. Zatoz nirekin. Izarra Berria beti izarra izan da, ni hasi nintzen hemen lan egiten aurreko nagusiekin, gero nik hartu nuen, eta apirilaren batan egingo dut 20 urte jabea izaten. 2019an irabazi nuen hemen Leioan gozariaren oberen saria, hori izan zen impulsoa berrikuntza bat egitea lokalan, eta nire eratara jarri nuen dana, eta horregatik ipini nuen Izarra Berria. Hemen eskaintzen dugu pintxo pila bat, egunero irekitzen dugunean, 8:00etan ja daukat barra pintxorik beteta, pintxo handiagoak direz, gero asteburuetan egiten dut ja pintxo txikiak eta rabak, piparrak tenpuratan, tortillak pila bat. Bueno, ja ikusi duzue gure taberna, orain goaz sukaldera, gure tortilla txapelduna nola egiten den ikustera. Orain, erakutsiko dizuet nola egiten dugu gure Bizkaiko tortilla txapelduna. Hauek direz osagaiak, Arabako patatak, daukagu arrautzek, kanperoak, hemengoak diraz bebai, eta hemen daukagu tipulaz. Egiten dugu potzatu asko, nik uste dut hori da gure sekretua. Eta hemen daukagu gatza. Eta orain, hasiko gara patata zuritzen. Finala San Mamesen izan zen, heldu ginen finalara el bar Atrio, Teike, Balmazedan dagoela, taberna de Zarate, Bilbokoa, eta gu hemen Leioakoak, Izarra Berriakoak. Txapelketa eguna izan zen oso egun polita, oso urduri egon nintzen, zua zen ezberdina, plaka de indukzion, nik inoiz erabili dut indukzioa, eta orduen, izan zen zaila, baina, azkenean, atara zitzaidan ondo, eta gero irabazi. Izan zen, increíble.
Irabazi eta gero, urrengo egunetan, taberna topera, jende pila bat, itxaroten, tortilla daztatzeko. Adibidez, txapelketa baino lehen, igual geunden egiten 12 tortilla inguru edo, eta, orain, gauz egiten 50 inguru edo horrela. Orain, patata jarriko dugu olioan egiten, eta gero, txikituko dugu, zen niri gustatzen zait, txikitzea, eta, bigun egotea. Patata egiten den bitartean, joango gara, arrautzak iradiatzen, eta gehituko dute tipula eta gatza. Tortilla on bat sekretua, niretzat da materia prima izatea kalitatekoa. Gero, tipularena egiten dugu tipula pila bat denbora, geratzen da apurtzu bet karamelizada, eta, nire ustez hori da gure sekretua. Behin patata txikituta, elkartuko dugu nahasketa honekin, eta tortilla dengo dugu. Orain ikusi dozue nola egiten den Bizkaiko tortilla txapelduna, eta bakarrik falta zaizue, etortzea Leioara, Izarra Berrira, dastatzera. Eskerrik asko, agur! Ai, ama, Ainara, ze itxura tortilla horrek, Pinta nazekak, Eide xamurtasuna, Earra, jabazekaz, beste lekua dastatzea juteko, ea noiz ateatzen jaun denbora, ez da? Bai, oize. Besarka handi bat, eta horrela jarraitu. Gola ostalaritza, eman eurra. Gu gurian jarraituko dugu, inbiar deuna da, behitu, hemen olilloa jarriko jat. Olillotan, ingo deuna, alberdinia hori, pasa tempuratikan, prejitu eta tomate gozo, gazi gozoa sartu, bale? Bota dio soja eta baita ere estilla. Gero hemen dakau, prestatu ditugun, baratzuriak, konfitatuta, eta horrekin ingo egoen alioli bat, bale? Botako jok, kilo hori hau txiko jaten ben, nik usteet olio horrekin nahiko izango ekela. Gero gehiago berbai botako zio. Botako eke bai, betuzak, hartuko jau hemendikan belar pixkat, kasu honetan peresilia, ingo eken adek. Enborrak enduko ziok eta ostuak botako dituk barroa, bale? Eta osto danakin, batzuiakin. Eta arrautzorren ingo jau, finago ingo jau, gorringo bakarrik sartuko zio, bale? Gorringo bakarrik sartuko zio, zuringoa hemen botakoek, eta ingo eken adek, emulsio bat, bale? Ni esan dakoa, hau jarri berdi berotzen, eta inberdi prejitu eta bertara jun. Eta beste sartagi bare bai jarriko inmartxan, gero patata, kuia eta txikoria salteatzeko batzui pikatuan. Ona, bagiztak. Odei, Europatik bira errakindakoa ize bai, ez da? Bai. Nundik noa ibili aiz? Europa osoikan gurutzatu dugu makina aldiz, eta gero Europatik aparte, Ego Ameriketan ibili gara biran, eta Ipar Ameriketan bai. Eta nik uste izan dekela guretzako, musikak emate ziuken gauzeik onena, hori dek, kanpoa joteko aukera, beste toki batzuk ezagutu, jendia ezagutu, gu kanpoa jote gaituko gaina, jendian etxetan egatze gaituk lotan, orduan, egia dek, toki bakoitza ezagutzeko denbora asko jendian etxetan, ze jute, interneten behitzeituk, talde batekin bakik talde horren ezagunen batekin. Malian antolatzaileak, eramateik, bere etxe eramateik, eta... Getzeka diru asko, baina etxia zeka. Oide, gezti jatatuko hotel bat, baina etxia eta koltsoi bat edo. Baina horrek ebe xarma ematik, ez da? Bai, nik uste, azken finean, hiri bakoitzean, 24 ordu egote gaituk, gehienez, orduan ez ziok denbora askoik hiria ezagutzeko, baina behintzat bertako bat ezagutu eta bere etxean eotiak pixkatanak gertuago ezagutzia. Eta adibes, orduan ze esatetu, relampago bezala esatetu bidai horiek? Esateko 24 ordu, hiriburu baten pipapuk gero estakak paranda txiki bat, o pixkat ezagutu lekua, gure kontuadek, o afai txikia bota, eta... Gu guain arte indizkeon bira gehienak, azkenian alik eta egun gehienetan kontzertua lortu berdek, ze kontzertua dakakin egunetan jaten emateie, diru pixka emateie bidaiko gastuentzat, eta bar. Orduan, gure birak izan dituk, baldin Europan 24 egun, 23 kontzertu. Bai, Estatu batutan ingeninan adibidez 1000 bete terdi, baina 50 kontzertu izan dituan. Eta orduan ia egunero jotzen abil. Horrek izan nahi dik, iritsi toki batea, soinu froga edo tokira iritsi dana prestatu. Eta gotzi gabe gelditzen maiziteko, beste bat, neto gatzea, gure abeslaia ezinen gelditu, eta nik abestu. Atea inberdek, pasotikan eta aurre hain, ez da? A ber, eta igual, Europan, nondik noa biliaiz, indekenian
Iritsi gaituk Laponia goraino, Sumerioen zeraino, eta Lituania, Polonia, Europako estatu guztiak dian. Eta hori nola lotzeko, hori agentzi bateko, tipo manager badakak lotzeko, nola lotzeko? Gure kasuan, kamisita egiten gu jartzen bagaituk, pues pentsa, abertzekan manager bat lotzeko. Baina nola lotzeko, Finlandia ditu eta nola lotzeko. Azkenian dek, zirkuito bat edo musika estilo batzun barruan bazeek zirkuito batzuk, nola baita antolatutako eremu batzuk, orduan batetik handek idatzi tokitara, internetez bilatzen dituken tokieta, espazioetara deitu eta idatzi proposatuz egun bati egun zehatzen batean nire bezala. Eta oso merkoetako saioela zuekan goztia. Eta gero bestetik antziok, urtetan ibili gaitugu hemen kontzertu antolatzen kanpoko taldei, orduan askotan dek trukia. Behaiek etortzitu, nik antolatzen ziren hemen, etxea eraman, jaten eman, laguntzeilek. Eta hemen bira bat iteio, Euskal Herri, Galizi, Egoalde, Euskal laguntzeilek hemen inguruan kontzertuak lotzen, eta gero bat trukian, bueltan behaiek zehatzen dien. Vale. Ona, ala berdik, trukian, gauza ona. Eta adibidez, bira hoiteko, nola ateatzen izate? Bueno, Ameriketa basiki furgonetan ez, furgonetan montatu, eta... Gu gaina oso furgoneta salia gea, pentsa bira batian, ordu pila bat izatikela furgonetan, eta salia izan berraiz. Askotan eta Suizan jo, eta gauez jo ondoren, etxea bueltein ber, 16 ordu furgoneta ez daulakoak asko tokatu zaizkiuk, eta estatu batutan, noski, hegazkin ez jungintuan, baina geroan bertan ingenian dana furgonetaz. Alkilatu, igual furgoneta bat. Eta Ego Ameriketakoa, han erosi ingenien furgonetat erosi, eta gero saldu. Merkio, garestio, zemos ateagoan historia. Merkio bateago lako. Osa, merkio alkilatzea, baina merkio bateago lako. Vale. Baina zemos ateagoan geho saltzeko gareien, ondo presionia saldu zenuten, o gaizki saldu tauti zenuten? Eso ondo, ze gira bukatu baina 3 egun lehenuo furgoneta izorratu nuan. Orduan ja saltzea jungintuan tokikoak ikusi zean gure premia hundiak nitxakalaia New York iristeko. Lau duro, eta zuen, bai. Unartu behar izan geniztea. Hemen zezan diau, gorringo hemen. Bai, oidek. Vale. Bueno, kontatu jako oietako biretan, olako furgoneterotan, da, hola zoze xelebria, hola kontakizunen bat eukiko, ez, da? Furgonetan mila. Nien hau historia kontatzen munduko nena. Baina goatzen hau behin Poloniako iparaldian Gansk irian jovenian. Bai. Eta urrengo egunean Polonia guztia gurutzatu berrenin, Txekian Rosnov herrian jotzeko. Orduan duan justu egun bat, nun loiteko egun, ez zuen ordu gutxi ganitxaskan, oso goizatea bergenin, eta kasualidade egun horiek izan dituk parrandaiteko ez dituk egokienak, baina justu hor txegota genin parranda hundiena. Orduan, loikin gabe, goizeko 6 furgoneta hartu benin, Rosnov irirak ajun, 14 bat ordu edo, 16 ordu ingen iskin gidatzen, eta iritsi gintuan garai hortan itzen GPS-eik. Eta iritsi gintuan Rosnofea, eta zan herri txiki bat bi baserri zeudenak. Eta zan hemen rarua, hemen kontzertua izatea, etzekak pinta. Eta etxe batian jo benien timbria, eta zan ez, hemen dik 200 kilometroa beste Rosnof baziok, eta area jo. Arraliu, bai. Azkenian, ingenizkin... Iritsi zinaten? Meretzi, ordu ingenizkin furgonetan. Orduan iritsi zinaten. Kontzertuako justu, kontzertua jota oira. Bastante, iritsi bat zinaten. Bale, eta hemen batxuiak eta olio izan diak. Ni uste botako niala, urna batxuianak, olio pixkat utzizak, eta geho birrintze jaunean, igual gehiago eskatzen maiko olioak gehiago botako zio. Vale. Bueno, eta geho, ire hogi bidea. Ire horreki bidea irakaslea, ezta? Txarroko ikastolan. De gorputz eskuntzako irakaslean hau. Gorputz eskuntzako irakaslea. Eta antxe biltzenak bitxuak aguantatzen, da bitxuak... Nere bitxuak aguantatzen, ez da mane esan eotek, ez da? Iria... Garbizioak iria gela, irusen gela, bai. Nahiko bitxo portatzen aldeek, Ona, mutilena, baina moitu, ba. Moitu, nik esateat, amak esateak, ire erdiak iten baizki ikusikoek. Honek igual superatukoek, Bai, me katxila mal, bai. Bai, mutilena. Mutilona, bai. Guaingo zintzua, 8 urte askata, zintzua ez bai 8 urtekin, errazek hau. Ondo. Eta horre bai, Zematu urte guai irakasle bezala. 16, Zarausko ikastolan. 16 urte, jair. Beste 16 iskin ikasten, eta guain beste 16 irakasle bezala. Bizi guztian ikastola hortan zatu. Halaek. Ondo. Eta zeagati, bueno, gorputz eskuntza hori ikasi guan, eta hori gustatzen zaik, edo... Bai, oso kirol zalien hauk, kirolian beti bilizan hauk, eta horren hori aukeratu nilan. Irakasle bezala izateko gorputz eskuntza aukeratu nilan, aurre eskuntzare nilan, baina bai, guztu ebiltzen hau zean. Kiroletan eta jolase egin daula guztu ebiltzen hau. Ondo. Egia esan gaina, guk ikasle gintuanean hor Josu Zitxon, irakasle bezala soinketakoa, bueno, hemendikan goraintziak nahiko ganberra da ingo nizkitxon behire bai,
Baina, beti polita, soinketako eguna, egun bat polita, musika, soinketa, plastika. Eta hola etortzeitu emozionauta, eta guk ezin kontrolatu hortxe, nahiko lan izate. Eta adibidez, asko aldatu alde dinamika, gorputz hezkuntza emateko soinketa guana leno, adibidez, dinamika, zego zaldatik gehiena. Gaur egun jolasetan gehiago oinartze gaituk, gure garaian ariketak eta zirkuituak eta olakoak gehiago niskin, eta gaur egun gehiena jolasan bidez. Jolasan bidez, ondo pasatzen, eta azkenean umiak ere ondo pasatzen, eta lasai zeudekenean buruare kontuatu gabe irikiago segatek, eta gauza ikasteko nik uste aproposo, eta adibidez, leheno gutxikia gintuan nian, bazitxon, pelota, eskubaloiaz, askibaloiaz, esateken azota kaballo rei. Bai, adibidez, eskola kirolen, hiru kiroloia egituan nagusi, gaur egun surfa, judo, atletismo, arrauna, herri kirolak, dan digan, toka eta bolo. Pizka marea bitizkio gehiago miak, onaek pizkatan. Nik uste onaek, azkenean, jolas batek ematez dikena beste batek ematek, eta gaina hiru balin baitu, eta hortan honakena, benbatik ja danian txarra izela. Eta orduan, uste pertsona bakoitzak topatu berdik, nundeken abila o nun guztua zebileken, eta esan dekela arrauna. Ia arraunian ibilitako, haize bai, 10 urtein iskilan. 10 urtein ituan. Vale. Ondo. Eta hori ere bertan bera utzi guan, eta ematei morriña, o gogo pixkat ematei noiz benka juteko, gogoak iztona. Inbidia handia, gaina este kirol bat, beste futbola edo adibidez lagun artean iti arrexadek, baloi batekin da kalian jain aldek. Arrauna material asko berdek, itxaso batea, ez dek errexa orduan. Tartian behinola lantzeko kirola estek, eta hori faltan botatzen jat. Baina, bueno, ja musikakin lehenengo aldiz Europa aldea eta juteko aukerakin hasi gintuanen, ni ja azeten da ibilitan itxon arraunen, orduan, bueno, aukeratu ni ja musikakin nahi niskiela gauzaiek bizi izan, arraunean bizitu niskiela gutxorara bizitu nahi niskinak, eta hola xe. Eta esan duan, venga, hau alde batea utziko ju, eta hori agarra arte. Bueno, ondo zio, nik eba egia esan guain kirola, ez alde batea, baina bai jutenak igual erruz eta pixkat, surf pixkat, guain bota jokau pixkat. Gehiago. Bai, bota jo pixkat gehiago, eta hor loditu zak pixkat gehiago. Bai. Adibidez, gustatzen zaite kirola, baina irutzen zaite guain dekela edade bat, kirola baino inbertiaula mantenimiento lanak, ez da? Nik juten hau lau... Ja izorratzen nahi netutelako. Juten hau pelota arrotu iten hau, gio lau egun eukalondua, txorkatila, esateko izentan ez, Jose, bai. Segun ze kirola aukeratu grazio. Utzizak hau zemientzako ja, juna arrantzao, musea, zehola, Gustatzen zaitek, eta ite jat, elurreta jun, surf bainito bat, ona ziokenian, baina ez orkiston itxasua eta hor sufritzea itxasua eta... Bai, nik uste momentu bakoitzean bilatu berdikela guztoko dikena, bere neurri ja. Autonomo nauk, eta horre ere izorratzeziak, esatek, mina hartzek, eta inbertek ez dakakela mina, venga lanea. Bueno, hemetxe, batzu jagotazio, Albertinak itxura hartu ziutek hemen tomatian sartu izkiaunian, inberditenaek, gatza pixka bota hemen, hori zemuz, loditu altzaigu pixka. Bai, lodituek. Bale, ize gehiok ematen, pixka gehiok botako. Vale, ze gehiok ematen, hori deka zentua. Vale, arrabuza guain dana. Oso, no? Zuzo pintana zegena. Bai, arra itxura zegakena. Botako zio, potologi zio, eta maionesa bat, el museo bat, pixka potologi gatzen zaigunean. Bizak, urtanto bat botako zio. Xak, eman jok. Eta finago geldituko, Vale. Oye, garrazoia, pixka txuitu zaio, baina finago, eze gotia inmasa. Vale, eta geratzen zaiguna daia platera ratzia. Ingo jaunaek. A ver, oinarri bezala, atxikoria patata eta kuia jarriko zio. Vale, hartu hau, eta horrela. Vale. Zentu ditu gire platerri zarra? Zer prestatze gaura konbidatu etortzen zikenian etxea, ose bereziak? Etzegat zerbait ola bereziki hori dena, seitana ola gixau estiloa gustatzea prestatzea, ogila askotan iteite etxean, orduan... Ogila iteke etxean, no? Bai, ogila egin basek azaletasun ondila, orduan... Egaina hori engantxa ogite igorrek, Bizitza baek. Bizitza ematezia berrek, bai. Bizikan zioken zerbait, ni behitu zan, nik askotan izatiat, Obradorean arlo asko zeskau. Txokolatia, ogila, kroazana, pastela bestia. Ogilak ingoxatzi gehiago. Bizikan zioak eta inusetek berdina eta beti... Magia zera oinarri jan, bi gauza oso simple egitekelako. Ura, gatza eta irina, eta venga, segi aurrea. Eta horrekin baina disfrutatzen, orduan, ogilakin lotutako pizzak eta zea gauza asko guztu daitezkilat. Ados. Bueno, hemen txe, ingo jauna frituzak, Bueno, hau listo zekau.
ondo atea barrokua. Gatza botaldiok? Ez, gatza da botatzeko zira. Ni astu izatik gire matia, botako zio pixkat, oso ondo, horrela xe. Eta guen azkenengo ikutu emateko, ja botako zio hemen gainetik anola pixkat, hau ja bizioak, bizio pixka, baina bueno, guri ondo tortu zaigu gaur bai, ez da hodei. Hori beharra zio, ez du gaizkik ematen. Bat, bi, eta hiru, eta hola, sekau. Gaurko platera, prest, txukun garbi eta osasun garbi. Ona, indiu gaurkoan, eharra. Vale, hau garrituko ju, eta bain sesamo beltza botako zio gainetikan, i bota jokola. Eta ikutu berezi emango zo. Txukun. Bildurri gabe bota jo. Ona. Odei, eskerrik asko hemen izateatik. Plazer bat. Jarraitu hor arrakasta nire musika munduan. Lanian ikastolan, dana ikosatu arazten, eta osatzu txu jaten. Oitek. Beti bezala. Bueno, launak, biarraten. Agur.